guztiei, gu Arezkite ikastolako laugarren mailako ikasleak gara. Eta gaur Aiaraldearen laguntzarekin Arabaus euskarazko inguruan hitz egiteko podcast bat aurrera eraman dugu. Badakizue edo jakin beharko zenukete aurtengo edo Arau euskaraz 26 hemen Amurren antolatuko dugula. Eta hortaz, prestaketa horretan oso beharrezkoak diren bi pertsonekin egongo gara gaur. Gure ikastolako zuzendaria eta petea. Txalo bero bat, Belen Ortueta eta Itxasu Ugarterentzat. Kaixo Itxaso, zer da zuretzat euskara? Kaixo, zer da niretzat euskara? Ez da galdera erraza, Nire hizkuntza. Holaxe, ni sorteko du naz, eta txikitatik euskaraz hitz egiteko aukera izan dut. Bere garaian nire ama maititek erabaki zutelako horrela hitz egin bizi nahi zutela, eta gurasoek ere. Orduan, zer da nire hizkuntza? Ez da, besterik. Eta bihotzean dara madara. Altzorra, gutxi batzuk egiten dugulako, eta beharrezkoa genuke gehiago egitea. Aurten Arau euskaraz Amurrion ospatuko da, eta Arezkite ikastola antolatuko du. Zer sentitzen duzuzuk zuzendari moduan? Zer sentitzen dudan ni zuzendari bezala, kristono horea. Ni zuen adina nuenean, Arau euskaraz asko pasa ditut nik bai. Eta lehenengotan parte hartzen den duen zue bezala zen, gazte bezala. Gerola lanean, ibilinaz, baina beti inurri lanetan. Eta oraingoan zuzendari bezala, kristono horea. Beste ikuspegi bada, asko antolatu beharra dago, eta lana handia dago. Ez da bere alakoan egiten den ospakizuna, baina Arabak behar duen arnazgune horietako bat da. Euskararen erabilera gero eta gutxiago igartzen dugun garai hauetan, Araban euskaldunok euskaraz hitz egiteko aukerak behar ditugu. Eta horietako aukera ederra Arau euskaraz da. Beraz, kristono horea, bai. Arau euskaraz ospakizunarekin zer helburu lortu nahi da? Helburuak. Helbururi garrantzitsuena orain esan dudana. Euskararen erabilera handiagoa izatea, areagotzea, Arabarron artean noski eta gure lurraldetik kanpo baita. Oso hiztun, erabiltzaile gutxi garelako. Eta horri bide eman behar zaio. Helburu nagusenan ikustut hori dela, herrian euskaraz hitz egitea. Hortik haratago, noski, Arezkite ikastolak ia 50 urte beteko ditu. Eta beste 50 egiteko sendotasunez, honelako ospakizunak ere beharrezkoak ditu. Odan, horiek dira helburu nagusienak, bai. Eta, nola lortu nahi dira Arau euskarazen helburuak? Herriko eragile desberdinekin bat egin nahi dugu, benetan euskarari eragiteko, eta denon artean aurrera egiteko. Azken finean, lehen hasieran esan dudan bezala, gure altzorra da denona. Orduan denon artean zaindu beharrekoa. Eta norberak berea jartzen duenen, eta talde eragile desberdinekin, edo herriko agente desberdinekin lan egiten dugunean, edo egingo dugunean, horrek bultzada handiago emango dio, segurazki denon ospakizune. Zergatik ospatzen da oraingoan Amurrion? Operatiba bat izanik erabakitze ahalmena duenak, hala erabaki duelako. Azkenengo 4 urtetan Gasteizen egin da. Zergaitik, Arau euskaraz antolatzen zuten ikastola horiek txikiagoak izanik, euren herriak txikiagoak izanik, honelako jai bat antolatzeko behar den muskulu hori ere aurrera ateratzeko zailagoa delako. Baina Amurrio baten dugun biztanleria kopuruarekin, eta gainera Aiaraldea, eskualde oso jendetsua izanik, Araban, Amurrera etortzeko gogo handia genuen denok, eta oso pozik hartu dugun erronka da guretzako. Posible dugulako, eta gainera, gustatuko litzaigukelako beste arabarrok ere Amurrio ezagutzea. Garai batzuetako Araba euskarazek hori zeukan,
Araban zehar ibiltzen ginen, eta beste herri batzuk ezagutzen genituen, eta zuen adina nuenean ere, asko gustatzen zitzaren hori ere. Odan, bi aukera horiek daudelako. Amurriok ahalmena duelako, arau euskaraz bezalako ospakizun bat antolatzeko, eta horrela besteak ere gure herria ezagutzen dutelako. Orain kuskusero momentuan sartuko gara. Nork egingo du aurtengo arau euskarazeko abestia? Orain sorpresa da. Izenik ezin dut eman, baina horretan ari gara. Gainera, abestianen kontu hontan ere bai, gugan hurbildu zaizkigu, ere. Ideia desberdinekin eta proposamen desberdinekin, tordan lantzen ibili izan gara. Zein izan daiteken hurrengo ediziorako abestirik aproposena. Ziurazki ez dago abesti idealik, baina bai gustatuko litzaigukena da denontzat jostagarria izan daiteken eta polita izan daiteken abestia. Ni berez oso bakarlari zalea naiz, baina hau nire iritzia da. Ulertzen dut ere arau euskarazeko abesti batek, martxa bat, errimo bat izan beharko lukeela. Bai gustatuko litzaigukena, eta hori hitz egin izan dugu taldea, ze arau euskaraz antolatzeko taldeak sortu behar izan dira. Hau ez da norbanakoak sortzen duen edo antolatzen duen kontu taldeetan landu egiten da. Eta aipatu duguna bai izan dela, arezketa ikastola ondo ezagutzen duen eta bere proiektu ondo ezagutzen duen norbait gustatuko litzaigukela letra horiek transmititzen, letra horiek idazten. Eta hortik aratago, abestian hor kantatu, ez dakit, hor gustuak eta gustuak daude, ez? Baina, susmoa dakat asmatuko dugula oraingoan ere. Ze taldek joko dute arau euskarazen? Egitaragua horretan betetzen ari gara. Hontan ere talde bat dago, ez? Talde eragile bat ikuskizunan, antolakuntza guztia eramaten ari dena. Harreman batzuk egin ditugu, baina izenak ere berriz ezin ditut aipatu. Zergatik, oraindik hasiera puntuetan gaudelako, orduan, behin jorratzen goazela eta bestia ere aurrera dijoala eta bar, joango gara talde horien izenak aipatzen, pixkanaka. Zuri nor gustatuko litzaizuke? Nor gustatuko litzaidak, begira. Uste dut kriston sortea dugula. Euskal panorama musikalean abeslari, bakarlari talde oso onak ditugu. Berriro bueltatuko naiz hasierara. Gure hizkuntzan hiztun gutxi dituen hizkuntza baten nik uste dut daukagun euskal panorama musika izatea zoriontzekoa dela. Zorionekoa garela, eta zaindu behar dugun altzorra dela. Hortik aratago, ez dakit, gaur egun badaude holtza gainean, abeslari eta talde oso potenteak, segurazki zuek referentzia gehiago eman diezadakezue, gazte bezala zer gustatzen zaizuen, eta nor gustatuko litzaizuken zuei etortzea, arau euskarazera. Zergatik sustatuko zenituzke gazteak etortzea? Zuek zaretelako etorkizuna. Argi eta garbi. Zuek izango zarete etorkizuneko, euskal hiztun aktiboiek zuek nahi izan ez gero. Eta zuengan dago. Araba euskaraz antolatzen dugunok, egitarau potolo egiten dugu denontzat. Eta gazteak zarete parte aktibo horretan ere. Bai lanean, antolakuntzan, zein gero parte hartze, eguneko parte hartze horretan. Orduan, zuek ere, beste zatitxo bat zarete, zeregin horretan. Elkarrizketa bukatze aldera, zeintzuk dira aurreikusten dituzuen proiektuak edo ekintzak? Araba euskaraz ez da egunean soilik, egunera soilik mugatzen, ekainak 14an Amurrion izango dugun ospakizun horretara mugatzen. Urte osoko ekimenak izan ditugu eta izango ditugu, izan berri dugu
Euskararen egunaren aldeko mintza martza, eta bueno, geratzen zaizkigu oraindik ere, bai Amurrion, zein Aiaraldean, zein Arabako hiriburuan ere bai, Gasteizen ekimen desberdinak. Guazenen kontzertua daukagu, gainera, bueno, hortan ari dira, sarrerak orain ere salmentan daude, aukera dago, oraindik ere, bertaratzeko Gasteiza. Bestetik hemen Amurrion pilotaren Arabako pilota federazioarekin harremanetan gaude, eskupilota partiduak ere bideratzeko, hemen Amurrion, eta Aiaraldean ere, beste eragile batzuekin harremanetan jarri izan gara, sortzaileekin eta ekimen desberdinak egiteko. Eta gerora ere, 2026 urtea falta zaigu, eta lehen aipatu bezala, abestiaren aurkezpena izango dugu, eta euskararen inguruan eta euskarari arnasgune horiek emateko ekintza desberdinak. Ordan badaukagu zer egin, non lan egin eta non gozatu ere euskaraz. Eskerrik asko, Itxaso, gurekin elkarrizketa izateagatik eta tartetxo hau gurekin parte hartzeagatik. Eskerrik asko, benetan, plazerrutza zuekin tarte hau izateagatik, eta badakizue, zuek ere ongi etorriak, arau euskaraz egun hortara, eta hemendik ordurako ekintzatera.